Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongitorriak saio berri batera, gaur otsailak 28 asteazkena bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Elena Kasirian izango dugu eta honek Mugalur proiektua aurkeztera dator. Eta beste alde batetik, Josu Reparaz etorriko da, Nafarroako ikastolen elkarteko kidea dena. Laster, ikastoletako matrikulazio epea irekiko da eta honen inguruan eta ikastolen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1720ean, Suedian Ulrika Leonor erreginak Federico Helsen senarraren alde abdikatu zuen. Urte batzuk geroago, 1912an, Tandileko harri mugikorra erori eta 3 puska egin zen. Vandalismoa izan zelaren ustea dago. Egun berean, baina 1916an, Hego Karolinan fabrika errota eta meategietan lan egiteko gutxieneko adina igo zuten. 12tik 14. Eta bukatzeko 1960 urtean lurrikara izan zen Agadirren, Marokon. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Kantauri isurialdeko ibaien ur goraldia jeisten ari dira atzo arratsaldeko lehen ordutik kalte handirik eragin gabe. Joseba Siron Iruñako alkateak agerraldia egin zuen atzo goizean euriten aurrean hiriaren egoeraren berri emateko. Nafarroko auzitegi nagusiak eskolae programa atzera bota du 2. aldiz. Martxan da eskutik eskura kanpaina berri bat nekazaritza eta euskera suspertzeko errigoraren ekimena. Media Lunako igogailu panoramikoa itxita egonen da asteartetik igandera motorra aldatzeko. Europako Stardust proiektua amaitzear da 6 urtez Iruñarendako irtenbide berritzaileak eta energia hobekuntzak eskaintzera bideratutako ekimenak egiten aritu ondoren. Astelenean, San Jorge auzoan 105 urte bete zituen Luisa Medinari omenaldia egin zaio. Berso bazkaria eginen dute erratzun martxoren 2an larumatean, Xabatilarregi, Oiana Iguaran eta Sustraiko Lina ariko dira bersotan. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteazkenean, bertso saio espekulatiboa egongo da. Etorkizuna bertsotan pentsatzen. Arratsaldeko 7etan izango da Nafarroako antzerki eskolan. Bertsolariak Miren Amuriza, Sustraiko Lina eta Unai Iturriaga izango dira. Eta aurkezlea Maite Berriozabal. Sarrerak 5 euroren truke eta Naeren webgunean salgai egongo dira. Bestetik, Sahara Herri bat erresistentzian izeneko liburuaren aurkezpena egongo da Nafarroako liburutegi nagusia. Sahara herri bat erresistentzian liburua aurkeztuko du Kristina Berasain, kazetariak. Kazetaritza kronika bat da, ez da historia eta geopolitika hutsa. Historia handi hori historia txikiz arilkatu dut, azaldu du Berasainek. Arratsaldeko 7etan izango da aurkezpena, Nafarroako liburutegian. 3 emakume, 3 begirada.
Mendebaldeko Sahararen alde zikloaren barruan antolatutako jarduera da. Ostegunean, Txantreako liburutegi publikoan, 6:30, Jon Alonsoren Karbalo Euskadin eleberriaren aurkezpena egongo da. Jon Alonsok Karbalo Euskadin bere azken eleberria aurkeztuko du. Reyes Ilintxetaren esku egongo dira aurkezpen lanak. Bestetik, IPES Fundazioaren irakurle taldeak emakumeen euskal literatura izango duten hizpide. Emakumeen euskal literatura hizpide IPES Fundazioaren irakurle taldean Lurraz beste, Gari eta Goroldiozko eta Maitasun kapitala aztertuko dituzte Ines Kastiellak gidatutako saioan. Parte hartzeko izena ematea beharrezkoa da. Ostiralean bertso afaria egongo da gaueko 9:00 geltokin. Bertsolariak Julio Soto, Maialen Lujanbio eta Sarai Robles izango dira, eta aurkezlea Ander Aranburu. Sarrerak 28 euroan egongo dira eta www.geltoki.red/eu webgunean salgai egongo dira. Larunbatean, Mendillorriko Zibiboxean 6:30 7:30 txontxongilo ikustaldia egongo da, Niararen bidaia izenekoa. Niara Amazonas oianean bizi den 9 urteko neskato indigena da. Niarak oso modu berezia dauka naturarekin harremantzeko, airearekin, urarekin, vegetazioarekin eta animaliekin komunikatzeko gai da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Abalosek erronka bota dio PSOEri. Ez du diputatu akta eman eta talde mistora pasatu da. Bere ohorea defendatzeko egiten duela justifikatzen du. Alderdiak uste du ministro ohiak erantzunkizun politikoak hartu behar dituela eta militantzia kendu dio. Auzitegi Gorenak justiziaren aurrean erantzun behar badu bakarrik ikertuko du. Argazki nagusian, Antonio Azpiroz, Asiaingo biztanleak Arakil ibaiaren ur goraldiak gainezka egindako uraren aurrean babesten du etxea. Titularrean, 30 orduko euri handiak ibaiak gainezka egitea eragin du Nafarroan. Prezipitazioak 2021ko abenduen parekoak dira. Pirinioetan izandako elurteen ondorioz ibaietako ur ekarpena txikiagoa izan zen. Iruñerriko uholdeek ez dute kalte handirik utzi. Hori koloreko berrietan, alde batetik, Asier Martinez atletaren hitzetan, bizitza honetan makila bat egur jasotzearen ondorioz ikasi dut. Bestetik, Budimir ez da operatzen eta maskara bat eramango du. Eskuineko berrietan, alde batetik, Volkswagen Nafarroak bere elektrikoen prototipoak urte eta erdian muntatuko ditu. Bestetik, Nafarroako kontseiluak zehaztasun gehiago eskatu du euskararekin osasun plazetarako. Jarraian, auzitegi nagusiak berriro baliogabetu du eskolae, izapidetze akatsengatik. Bukatzeko, argindarraren beza 121 itzuliko da martxoan, prezioa jaitsi delako. Diario de Navarraren titular nagusian, Abalosek erronka egin dio Sánchezi. Ez dio eserlekuari uko egin eta talde mistora igaro da. Ministro ohiak laguntasun falta aurpegiratu dio PSOEri, kanporatuko duelako. Argazki nagusian, Ezponda Olatzagutiaren parean gertatu zen egoera, eta horrek Abat autobidearen zirkulazioa ixtera behartu zuen, Iruneko eta Iruñerako norantzkoan. Titularrean, goraberak errepidetan, gainezka egindako ibaietan eta elur errekorra Pirinoetan. Arga ibaia bere ibilgu naturaletik atera zen eta ez zuen eragin larririk izan Iruñan eta eskualdean. Luizi batek Abat errepidea moztu zuen. Eskuineko berrian, lanaldi jarraituak Nafarroako ikastetxeen 85%an irabazi du. Goiko berrietan, alde batetik, errentaren kanpaina, pirilaren 9tik aurrera. Bestetik, Volkswagen Nafarroa auto elektrikora mutatzen da. Bukatzeko, Budimir ez da ebakuntza gelatik igaroko.
Gara egunkariaren titular nagusian, familia medikuen laurdenak 1.500 paziente baino gehiago ditu. Osasun publikoen defentsarako elkarteen federazioak zifrak jarri dizkio lehen mailako arretaren saturazioari. 4 medikuetatik batek aholkatuta dagoena baino paziente gehiago ditu bere ardurapean. Argazki nagusian, Errealeko jokalari bat atzo Mallorcaren aurka jolasturiko partiduan. Titularrean, Errealak penaltietan galdu du partida agoniko baten ostean. Eskuineko berrietan, sekretu ofizialen legea aldatzeko prest da Kongresua. Beheko berrietan, Stop Desahucios elkarteak EAJari etxebizitzaren estatuko legearen aurkako helegitea aurkeztu izana leporatu zion atzo. Bere interes alderdikoiak lehenetsiz eta espekulazioa mugatzen duten tresna guztiak txikituz. Artefaktua atalean, 4 urte COVID-19agatik positibo eman zuen lehen pertsona jakin zenetik. Otsailaren 28an erregistratu zen. Zer zetorren jakin gabe, Euskal Herriko lehen koronavirus kasua. Berriaren argazki nagusian, gainez egin zuen Gasteizko Zadorra ibaia eta bere ondoko A3302 errepidea, uraren ondorioz moztu behar izan zutena. Titularrean, euri jasen eraginez, ibaiak gainezka eta errepideak moztuta. Beste argazkian, atzo Mallorca eta Errealaren arteko partida. Titularrean, kalera modurik mingarrienean. Kopako finaletik kanpora geratu da Erreala, anoetan Mallorcaren aurka bat berdin du, baina penaltietan bat gutxiago sartuta. Honen eskuineko berrietan, 2030 urterako ekosistemen 20% leheneratzea onartu dute Estrasburgon. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Eskolae programa baliogabetu egin du Nafarroako Auzitegi Nagusiak, 2. aldiz. Beste alde batetik, soziologian doktorea den Matxalen Legarretaren hitzetan, tokian tokiko ezaugarriei erantzun behar diete zaintza ekosistemek. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Maria Solanaren hitzetan, eskolae geldiarazi nahi dutenek kutsu moral eta erlijiosoa dute. Nafarroako Auzitegi Nagusiak 2. baliogabetu du eskolae hezkidetza programa, baina edukian sartu gabe izan dela adierazi du Maria Solana Geroabaiko parlamentari eta hezkuntza kontseilari ohiak. Nafarroako gobernuak errekurtsoa jarri duela ezagututa lasaiago geratu naiz, adierazi du Solanak Euskal Herria Irratian egindako elkarrizketan. Kutsu erlijiosoa eta sinesmen moral jakin batzuk dituztenak ari dira eskolae geldiarazi nahian eta tematuta. Baina orain arte erdietsitakoarekin geratzen naiz ni. Irakasleei programaren bidez berdintasunerako bidea ereiteko emandako tresnarekin, azaldu du. Eskuineko berrietan, alde batetik, 2. aldiz atzera bota du Nafarroako Auzitegi Nagusiak eskolae programa. Edukietan sartu gabe, epaitegiak tramitazio akatsak argudiatu ditu berdintasunean hezteko programa baliogabetzeko. Hezkuntza departamentuak helegitea aurkeztuko du. Bestalde, 5 aste barru hasiko da errenta aitorpena egiteko kanpaina, apirilaren 9tik aurrera. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Elena Kasirianekin gaude. Kaixo, zer moduz? Egunon, untxa, zure bai? Mugalur izeneko proiektuaren inguruan hitz egitera zatoz, ezta? Hori da. Eta, kontatu iguzu pixka bat, zer da Mugalur? Mugalur proiektua lehenik da partaidetza bat, garapen kontseilua dena Ipajaldeko elkarte bat, ni garapen kontseiluko langilea naiz. Eta partaidetza bat egin du Zedegna Garalur elkartearekin, Nafarroan, eta baita ere Euskal Herriko Unibertsitatearekin. Eta proiektu hau eramaiteko nahen Euroeskualdearen diru laguntza ere jaso dugu. Eta orduan, Mugalur zer da, bada mugako leku desberdinetan ibiltzen gira,
eta tailexak egiten ditugu, bi aldetako biztanleak gomitatzen ditugu tailexoktara parte hartzera, eta mapen inguruko dinamika batekin ideia da espazio horrek sortzea mugaldeko biztanleek gogoeta bat sortzeko muga horren presentzian beren bizi eremuetan zertan den eta zer egan nahi duen gaur egun mugan bizitzeak. Beraz, bertan mugan edo bizi diren biztanleei zuzendutako proiektu bat da, ez? Bai, hori da, batez ere bai, ze helburua da aldi oro edo abiatu ginen ere pentsatuz mugaren bizipenak oso desberdinak direla lekuen arabera. Eta orduan biziki realitate mikro edo urbileko eskala horiek hori da proposamena, hori lantzea, eta orduan mugatik urbil diren biztanle horiek gomitatzen ditugu aldi oro, baina ere pentsatua dugu azken bitailexak egitea zabalago, ze bada ere beste realitate bat mugarekin biztan dena mugatik pixkatu junago bizi denarentzat. Eta orduan eginen dugu bat pixkat Baionatik Donostiara doan kostaldea lantzeko, eta gero izanen da beste bat ere bai parekatzean inguruan junagutik ere beste ajeman bat dutena mugaren realitatearekin. Zu antropologian doktoratua zara, ezta? Eta nola... Doktoratua oraindik ez, Zer? Doktoratua oraindik ez, doktore gaia. Eta hori lortzeko egiten ari zara tesia hau, ez? Hori da, bai, tesia egiten ari naiz hori bizipenetaz, mugaren inguruko bizipen horietaz, batez ere mendialdean nik kokatzen naiz, Nafajoa, Base Nafajoa eta Siberoaren artean. Eta nola laguntzen duzuzuk proiektu honetan? Nola barkatu? Laguntzen duzu edo... Gu bagira talde bat garapen kontseiluan, eta hori gogoeta horrera maiten duguna, nahi du abiatu ginen, oaktuz kontraejan bat zela, biztanleak, muga inguruko biztanleak jaiten zutena, zela mugan kontrolarik ez denetik, 80 Schengen espazioan sartu girelako, badirudi geroztik, gero eta ajeman gutxiago badela ipajalde eta hegoaldearen artean. Eta kontraejan hori esplikatu naiz, edo junago eraman naiz, ideia izan zen proiektu honen eramaitea, eta orduan gure taldetik eramaiten dugu eta tailexak antolatzen. Eta ze pertzepzio dauka jendeak mugaren inguruan? Edo zer esan nahi du muga jendearentzat? Oraindik erantzun finko-finkorik ezin dute kaji, ze orain harikira justuki datu bilketan, baina jadanik egin ditugu 3 tailek, Barnekaldetik hasi gira, egin dugu bat Urepelen, bat Jobaizetan eta bat Izaban, eta egia da orokojean mugaren pertzepzioa muga baino gehiago ikusten da gaur egun mendia dela muga bat bezala kontsideratua dela. Eta hori aski interesgarria da, ze azkenean mugarik ez da gehiago, eta hori denek jaiten dute, mugarik ez da, hau ere makoen artean hartzekoa da igual, ze muga bat beti bada, eta ikusten dugu edo zein momentutan esten aldela, edo badela realitate oso berezi bat, muga internazional bat izan ez eremu batean. Baina hojez gain, batez ere mendigunean muga hori zain bertze ikusten, eta denbora berean mendi hori beti eta gehiago da muga bat, jendearentzat gure bizi moduetan eta hola, aisegetxago da Nafajoako ekialdeko ibar batean bizizelarik Iruñarekin bizitzea, eta berdin Siberoan Maulerekin edo be Nafajoan Baionarekin ezinez eta elgarren artean. Azkenean mendia ez gira gehiago mendiko ekonomia horren inguruan bizi ez, eta orduan hori bada naturalizazio prozesu hori mugarekiko batez ere Barnekaldean. Gero, pentsatzen dut kostaldean beste realitate bat ikusiko dugula, baina egia da duela gutxi ohartu nintzen gauza aski interesgarri bat eta zela Bidasoaren kasuan adibidez muga pasatzea biziki egetxa da berez, baina muga estem denean bai dela egiazko muga bat. Aldiz mendialdean, muga etxi ezin da egin, edo hasteko ez da egiten dutena estem delarik muga. Igual bide bat etxiko da, baina badira beste 7 pasatzeko molde mugaldeko jendeak ezagutzen dituenak. Eta orduan hor hartzen zira, azkenean ez dakit mendia hainbeste muga den.
Hendaia eta Txingudiko errealitatearekin konparatuz. Eta hasierara bueltatzen bagara, nondik dator hau egiteko ideia? Beste proiektu batetan inspiratu zarete edo ezakit beharrarengatik izan da? Izan dira bi gauza uste dut. Bat zen nik hasi nuela tesia hori antropologian eta hasieran eraman dut guk landa eremuko lana egiten dugu antropologian, orduan ja hasian nintzen eramaiten lan bat elkarrizketak eginez, obserbaketak eginez mugaldean. Eta bestetik, garapen kontseilura hurbildu nintzenean, haiek ere jadanik eramana zuten lan bat mugaz gaindikoaren inguruan, eta haien ondoriotariko bat zen behartzela mugaz gaindiko espazio hori jendarte zibilarekin landu, eta bizipenetatik abiatu egiazko espazio baten pentsatzeko edo hasteko galdezkatzeko biztanle bezala nola nahi dugu bizi gure bizi eremu hori. Eta orduan bi gogoeta horiek gurutzatuz, hasi ginen muntatzen elgarrekin proiektu hori eta partaidetza bat pentsatzen behar ginuelako ere bestelako laguntza jendea animatzeko eta antolatzeko gauza horiek. Hola etorri zen. Eta zenbateko iraupena izango proiektua? Esan nahi konkretuki noiz jarri zen abian edo noiz hasi ziren ekimenak eta noiz arte egongo da martxan? Hasi zen joan den irailean, eta momentuz urte bateko prozesua da. Ze badugu Euroeskualdeko diru laguntza dena urte bateko proiektuentzat. Beraz, heldu den uda arte, hau izanen da bederen lehen etapa ejan dezagun, eta beraz ideia da bederatzi eta ilegera maitea hemendik ekainera, ja 3 egin ditugu eta 6 heldu dira orain laster. Eta gero uda hontan momentu bat pentsatzea, parte hartzaile guztiak behiz gonbidatzeko eta erakusteko pixkat zer ateratzen ahal izan dugun taile horietatik, eta molde kualitatibo batean erakustea zein diren Euskal Herrian dugun muga horrekiko diren bizipen desberdinak. Exhaustiboa izan gabe, baina kontatzeko pixka bat molde batez zer izaiten alden, alde kualitatibotik begiratuz ateratzen alduguna. Eta gero ari girela ere pentsatzen beste luzapen bat emaitea proiektuari, baina ez dugu oraindik oso argi nola eta zeri buruzkoa zen. Aipatu dituzu lehen egin diren ekimenak, baina zeintzuk izango dira orain egingo direnak mendik ekainera arte? Bai, hori da, beraz, beste 6 taile izanen dira, ondoko 2 orain dira biziki hurbil asteburuntan izanen dira, bat ostiral ahatsaldean beran, ahatsaldeko 7etan, eta bestea larun bat goizean saran goizeko 10:00 eta gero eginen ditugu beste 2 apirilean, bat izanen da Hendaian eta bestea Amaiurren Baztanen, eta gero ekainean, oraindik ez dugu ahas finkatuak, baina ideia da, hasieran aipatu dudan bezala, bat egitea Baiona Donostia kostaldeko dinamika hori lantzeko, eta beste bat muga urgunagotik bizitzen duten hildo hori lantzea, seguraski parekatuak diren egietatik pasatuz. Hori izanen da ekain arte eramanen duguna, eta gero uda hontan beste 2 edo 3 momentu pentsatu denak gomitatzeko eta itzultzeko ateratu dena, eta baita ere, nola Euskal Herriko Unibertsitatea partaide den, bada ikerketaren parte txipi bat historia hortan ere bai, eta orduan hori ideia da jardunaldi bat antolatzea uda hontan, baliatuz ateratzen dena tailegetatik, baina ere ikerle desberdinak eta muga desberdinetako beste munduko muga desberdinetako bizipenak ekajaraztea ere, elgarren artean elgarrizketan arituz ikusteko beste gogoeta batzuk ere eramaiteko. Eta tailerrak nolakoak dira? Adibidez, asteburu hontakoak nolakoak dira, egun osokoak dira, esan nahi dut nola da bertara gerturatzen direnetik joaten diren arte, zer egiten da bertan eta zer ikasten dute? Beraz, tailerrak
biziki parte hartzaileak dira, ikasi baino gehiago jendea bera ari da egiten. Dira 2 ordukoak gehienez. Eta ideia da, parte hartzaile guztiak taldeka ezartzea mahai inguruetan, 10-12 pertsonako taldetan, eta mapa bat emaiten diegu, beren lujaldeko mapa bat, zeintan guk mugarik ez dugun jartzen. Eta gero galde egiten diegu majaztea, adibidez, nun diren beraien familia nun kokatzen den, nun den beren lana, beren aisialdiak nun egiten dituzten, gauza horiek kokatzea mapa batean, eta irudikatzea pixka bat zein eremutan bizi diren. Eta hola nola maparekin biziki bisuala den, aski argi ikusten da azkenean, zein den egunerokotasun batean mugitzen giren espazio hori. Eta gero hortatik, galde egiten dugu mugaren inguruko gogoeta bat, egan nahi du zer den mugaientzat, nun kokatuko luketen, eta nola materializatuko luketen, izaiten alda majazki baten egitea, izaiten alda esaldi batzuez adieraztea, eta izaiten alda Euskal Herriaren baita den muga politikoa hitz egitea, baina ere bere buruan diren beste mugetaz, eta hola azkenik bukatzen dugu ere irudikatuz, zein den generatua, etxeratua, edo etxea bezala kontsideratzen dugun eremu hori. Zelantzen dugu ere afektiboki zein eremuri dugun atxikimendu berezi bat. Horrek ere uste dut baduela importantzia bat Euskal Herriaren realitatea lantzean, ze azkenean usutan ez gira inbeste joaten bestaldera, baina bai badigula atxikimendu berezi bat. Joan hildo hortatik ere hori lantzen dugu. Hola osatzen dituzte bakotsak bere mapak, eta gero egiten ditugu mahai itzuliak bakotsak ondatzeko pixka bat, bere mapa begiratuz, zertazo hartzen den, eta hortik hasten da solas bat. Azkenean nun bizigira gaur egun, zein da dugun realitatea, eta hori egiten dugu, lehen parte batean, eta gero bigarrenean da gehiago irudikatzea gerora buruz, zeri buruz joan nahiko ginuken. Eta hor, berriz begiratzen ditugu mapak, eta ikusten dugu zer nahiko nuke aldatu nire bizian, edo nola ikusten du nire burua hemendik 5-6 urte baju, zer nahiko nuke aldatu, eta bukatzen dugu momentu hori ikusiz, zein ekintza egin beharko nuken, nik pertsonalkin nahiko nuken mapa horretara ahibatzeko. Hori da pixka bat egiten duguna, eta gero biztan dena bukaeran pintxo bat ere eskainia dela beti, eta hori ere azkenan importantzia maiten diogu, zeren da ere momentu bat zeintan sortzen den espazio hori, eta hori ere da esperimentazio bat pixkat proiektu honetan, da nola lortzen aldugun elkartu zolako momentuetan, eta eremuak eta gogoeta horiek eramanez, proiektuak beste molde batez eramaiten, edo alde batean edo bestean eramaiten diren proiektuak zergaitik ez pentsatzen mugaz gaindikoak izaiten, eta orduan sare horiek lotzeko eta hola esperimentazio bat izaiten alda. Ez dute gaiten ez dela existitzen jadanik, ze badira lujaldeak zeintan oso ongi funtzionatzen duen, eta beste batzuetan gutxiago, eta ikusten dugu ere batzuetan taile horrek paradak direla bata edo bestearen kontaktua hartzeko, eta gerora ere proiektu batzuek aipatzeko elgarrekin. Eta nork zuzentzen ditu tailer hauek? Zu zaude hor zuzentzen laguntzarekin, ez dakit? Bai, gira 3 partaidek elgarrekin, Euskal Herriko Unibertsitatetik etortzen da batez ere antropologo bat dena Aizpea Leizaola. Gu ere garapen kontseilutik gira batez ere 3 teknikari, eta Zederna Garalujetik ere lujaldean arabera haien teknikari bat ere etortzen da, eta izan animazioan berean edo gero tailejaren logistika kontuak eta hola antolatzeko denen artean egiten dugu. Eta zer nolako parte hartzea egon da orain arte? Orain arte izan ditugu 50 pertsona 3 tailegen artean. Eta orduan baditugu 50 mapa, eta parte hartzea bai dela aski desorekatua, ejanen nuke lekuen arabera, ez da beti berdina, eta baina, gu kontent eta pres gira hartzeko realitatea dena, nahi dut, ez dugu baita ezpada, ez gira zerbait bereziren bea, eta ez bada jende handirik hurbiltzen ere, eta
horko errealitatea dela, edo badakigu ere olako dinamiketan batzutan konfiantza galtzen ari gira, ze eremu batzuetan, adibidez Pirinioetan pentsatzen dut hainitz egiten diren dinamikak dira, parte hartzaile modukoak eta hola, eta jodan bada aspertze bat ere ulergarria dena. Baina ez, orokorrean kontent, bai badela musika bat ateratzen dena eta interesgarria dena, da bakoitzak bere egian duelarik taileja egetxago mugitzen dela, ezin ez da auzo egi batetik edo mugaren bestaldetik. Eta orduan, horrekin ez dugu ondorio handirik ateratzen ez, baina bazkenean ez du iduria hainbeste egeski joaten girela bestaldean den tailej batetara nahiz da guri zuzendua izan. Eta interesatuek nola parte hartu dezakete? Izena eman behar dute aurretik edo joaten dira eta listo? Bai, erretxago da guretzat izena emaiten badute, eta izen emaite loturak badira edo Garapen Kontseiluaren webgunean, edo bestela Zedejna Garalujen webgunean ere bai. Bada bi webguneetan mugalu atal bat proiektuetan, eta hor aurkituko dute izen emaite lotura bat, eta badira ondogot tailegen lista osoa, eta hor hautatzen aldute zeinetara etorri nahi duten. Eta hau bukatzerakoan, zer lortu izana espero duzu edo duzue? Lehenik egia da gure lehen helburua dela espazio horrek sortzea, ez? Azkenean bizigira Euskal Herrian muga politiko horrekin gure erdian, horrek baditu eraginak, eta ez dugu hainbeste okasione horren aipatzeko edo hortaz gibelatzapen bat hartzeko, azkenean muga bat eraikuntza sozial bat da ere, eta orduan horren inguruan solasteko eremu horien sortzea hori da lehen helburu bat. Eta aitzinan aipatu dutan bezala, saiatzea sare batzuk sortzen, edo horrek emaiten badu parada kontaktu batzuen hartzeko eta zerbait sortzeko. Guk adibidez ekintza eta ideia proposamenak tailejaren bukaeran bakutsak egiten dituenak, hori zartzen dugu ahbol batean bezala, ahbol bat osatzen dugu oji batean, eta hori uzten dugu taileja egin dugu lekuan. Eta hola idei horiek, hango biztanleek, behiz erabiltzen aldituzten, nahi badute segitu gauza horiek lantzen eta elgarren artean eramaiten. Beraz, hau da lehen helburu bat horren entxeatzea, esan dezagun, 9 lekutan. Eta gero, bai dela beste helburua, aipatu dutana, uda hontan itzultze momentu bat izaitea, eta orduan, da, atera dugun material guztia erabiliz, saiatzea erakusten, Euskal Herrian ere badugula mugazgaindiko ajeman bat, igual Europatik begiratzean, beti kuantitatibotik begiratzen dute, eta orduan beti jaiten dute Euskal Herrian ez dela inbeste mugazgaindiko mugimendu, ze bakarrik 3.000 inguru mugazgaindiko langile badira, eta beste muga batzuei begira biziki gutxi da, baina erakustea beste motatako ahemanak eta usaiak eta praktikak baditugula, eta orduan pixkat horren irudikatzea da helburua, eta hortarako erabiliko ditugu jendeak egin dituen mapak, baina nire kondatzen duena bakotxa guk grabatzen dugu, eta orduan olako grabaketa txiki batzuk, pasarte batzuk ere erabiliko dira hortarako, eta gero beste atal bat importantea, eta ejan ez dudan orain arte, da tailej bakotxera gomintatzen dugula ilustratzaile bat. Eta orduan hor helburua da ilustratzailea alden einean lujaldekoa gomintatzen dugu, eta berak tailejean entzuten duenetik abiatuz egiten du ilustrazio bat. Berak libre uzten dugu, bere inspiraziotik abiatuz, izan daiteke bere esperientzia propiotik edo bere mugaztuen gogoetatik abiatuz, sortzea ilustrazio bat, eta hori nahi ginuen artearen eta sorkuntzaren parte hori utzi, zehola bada ere beste molde bat mugarekiko erakusteko ditugun bizipenak gehiago subjektibitatetik eta baita ere aspektu sentsibleago edo emozionaletik pasatzen aldena eta irudikatzen aldena hildortatik pasatuz. Eta orduan, hori ez dakit oraindik zuzen ze forma hartuko duen zutzen duen horrek, ze azkenean ari gira ere aitzinatu arau pentsatzen, baina hori helburua izanen da material hori erabiltzea, zerbait nolabait gaur egun dugun errealitate hori erakusteko eta nora buruz joan nahi dugun ere adierazteko. Eta ilustrazio horiekin gero zer egiteko, edo zer egingo duzue horiekin?
Hori erabiliko ditugu seguraski realitate horren jaiteko molde bat bezala, baina nire egia da, ikusiz ateratzen den material guztia, zergaitik ez gero erakusketa moduko zerbait egin. Ez bakarrik ilustrazioekin, baina nire beste mapak erabiliz, audioak erabiliz, taile horretatik sortzen den guztia erabiltzen alko da uste dut, eta momentuz badugu zergaitik ez erakusketa ideia hori, baina hori behar dugu ikusi nola luzatzen aldugun proiektu hau eta ze formatan. Eta, bukatzeko, ez dakit zerbait utzi dugun edo zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Ez, uste dut gehiengoa ja aipatua dugula. Elena, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zure proiektua gurekin partekatzeagatik. Bai, nire esker zuri. Ondo izan, agur. Bai, agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, noiz behinka zaparrada txikiak egingo ditu. Egun osoan, hodei ugarirekin jarraituko dugu. Naiz eta Nafarroa hegoaldean ostarte batzuk irekiko diren. Euria batez ere ipar isurialdean egingo du, eta hasieran elurkota 1200 metro inguruan egongo da. Orduek aurrera egin ahala, ordea, elurkota igo egingo da. Ipar eta ipar mendebaldeko haize bizia izango dugu goizean, eta arratsaldean baretzera egingo du. Temperatura maksimoak apur bat igoko dira, 12-13 gradu ingurukoak izango dira kostaldean, eta 9-10 gradu bueltakoak barnealdean. Ostegunean, euria egunaren bigarren partean hasiko da. Egunaren lehenengo partean egoera nahiko lasaia izango da. Ego akitua izango du haizeak eta temperatura igo egingo da. Hala ere, ez da baztertzen tanta batzuk egitea. Arratsaldean, ordea, haizeak bat-batean eta zakar ipar-mendebaldera egingo du, batez ere kostaldean. Bolada oso gogorrekin norabide aldaketaren unean, eta orduan euritara joko du. Fronte batek mendebaldetik ekialdera lurralde osoa zeharkatuko du, baina euri gehiago utziko du Kantauri isurialdean. Arratsaldean elurkota jaitsi egingo da eta gauean 1000 metro inguruan egongo da. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Josu Reparazekin gaude, Nafarroako ikastolen elkarteko kidea dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon, oso ongi. Matrikulazio epea laizter irekiko da, ez da? Bai, aurten berandu samar den arren, hori ja hurbil daukagu data, eta izango da martxoaren 18-tik 22 bitartean. Egun horietan, bai aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzako familiek izango dute aukera bere seme-alabak egoki iruditzen zaien ikastetxeetan matrikulatzeko. Eta matrikulazioa hurrengo kurtsorako izango da, ez da? Noiz hasiko da kurtso hori? Hori da, ikasturtea hasiko da ohikoa den bezala irailan, lehenengo astean, eta hori da. Orain irekitzen den epe hau, 24-25 ikasturteari begirakoa da. Eta ze adineko aurrak aurrentzako dago pentsatua matrikulazio epea edo nork hartu dezake izena edo? Matrikulazio epeak hori etapa ezberdinak hartzen ditu. Alde batetik dago aurre hezkuntza. Aurre hezkuntzan daude bi ziklo, bat da 0-3 urtetako umeena, beste bat 3-6. Eta gero dago lehen hezkuntza osoa, 6 urtetatik, hori 12 urteak bitartekoa. Orain irekitzen dena da, hain zuzen, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzakoa, eta hauek matrikulatu daitezke ikasturte guzti horietarako. Imaginatzen dut, beheko kurtsoetan plaza gehiago izango daudela, eta gero ja batxiller edo LH gutxiago izango daudela. Bai, diozun bezala da, bai. DBH eta batxillergorako aurre instrukzio epea irekiko da
aste santu ostean, apirilaren 8tik 12ra hain zuzen ere. Eta diozu moduan, momentu honetan, esan du, gakoa dena da haurrezkuntzako bizikloena, ez? 0-3 dagokiona, hau da, horren barruan egon daitezke 2 urteko umeen gelak eta 3 urtekoak. Kasu horietan, bai, denak abiatzen dira 0tik. Hor eskaintzen dira ikastola bakoitzak dituen plaza kopuru guztiarekin. Hau da, ikastolak 2 lerro baldin baditu, 50 plazak ateratzen dira hutsik jendeak izena eman dezan. Ikastolak lerro bakar bat baldin badauka, 25 plazarekin abiatzen du prozesua. Eta hortik aurrerako mailetan beti gertatu daiteke plaza hutsak egotea. Beste batzuetan ez da hori horrela gertatzen. Eta diozu moduan, behin abiatu dela ziklo bat, 3 urterekin izan edo abarrekin izan, hortik gora plaza guztiak ez dira egoten eskuragarri. Kasu askotan bai, eta gero betetzen dira bai urtean zehar etor daitezkeen matrikula berriekin, edo orain momentu honetan egiko den epe arrunt honetan izena ematen duten pertsonekin. Eta ze ikastola daude Nafarroan? Begira, uste dut bizi dugula harrotasunez, ikastolen sarea Nafarroan da Nafarroako komunitate osoa euskarazko hezkuntzaren bidez josten duen mugimendua eta irakundea. Zenbait tokitan ikastolak dira momentuz bakarrik euskarazko eredu bat eskaintzen dutenak. Orduan, guretzat garrantzitsua da, Nafarroak duen aniztasun linguistikoa, aniztasun kultural guzti horretan joste lan hori egitea. Gure ikastolak oso desberdinak dira tamainan, baitugu ikastola oso handiak eta ikastola oso txikiak. Baditugu ikastolak landa eremuetan eta hirietan. Baditugu ikastolak bakarrik haurrezkuntza eta lehen hezkuntza daukatenak, eta beste batzuk daukatenak haurrezkuntzatik hasi eta batxilergoa bitarte. Orduan gurean aniztasuna oso handia da, eta ikastolek, Nafarroaren joste lan horretan aniztasun hori oso kontutan hartzen dute. Gure ikastola batzu daude erabat euskal eremuetan, eta beste batzu daude guztiz erdal eremuetan, oraindik euskera ofiziala ere ez den tokietan. Orduan guretzako aniztasuna balio bada eta gure proposamen horrek ere aniztasun guzti horri aurre egiten diogu. Gure ikastolak daude Basakanan, Altsasu eta Etxarrin, Baztamortzirietan, Lezaka, Bera, Elizondon, Iruñan eta Iruñarrean ditugu Jaso, San Fermin eta Padezian da ikastola. Gero baitugu erdiko eremuan Lizarra eta Falla, eta gero ja herriberaldea ditugu Tutera, Diana, Lodosa, eta baita ere Pirinio inguru hortan baditugu Irunberri eta Zangotzako ikastolak. Imaginatzen dut, landa eremuetan eta batez ere herribera eremuan ikastolek garrantzia handia dutela. Azkenean Iruñean igual aukera gehiago daude euskera ikasteko, baina bertetan landa eremuan eta herriberan zailagoa da edo ez dago hain eskuragarri euskera ikasi izatea, ez? Bai, horrela da. Zenbait tokitan oraindik ikastolak dira euskarazko hezkuntza eskaintzen duten ikastetxe bakarrak. Guretzako oso estrategikoa da hori, eta bizi dugu benetan poz handiz ikustea erdal eremu horretatik urtez urte ateratzen direla ikasle euskaldunak, euskararen ezagutza daukatenak eta erabilerarako ere aukerak dituztenak. Guretzat oso garrantzitsua da ikastolen ibilbide luze honetan, 60. hamarkada ezkeroztik asko eta asko dira gure sarean euskaldundu diren ikasleak, eta gaur egun ikasle horiek beraien bizitza profesionalean euskeraz jarduten dute, eta hori guretzat oso garrantzitsua da. Guretzako ikastola mugimendu bezala Nafarroaren euskalduntzea garrantzitsua delako, eta guretzat hori erronka bada. Eta momentu honetan ere ikusten dugu erronka honek badituela beste erronka berri batzuk. Momentu honetan Nafarroan jaiotzen diren
umeen ehuneko garrantzitsu bat kanpotik etorritako familien, migranteen seme-alabak dira, eta horiek ere euskerazko irakaskuntzara erakartzea gure erronka bada. Uste dugulako euskeratik berdintasuna, kohesioa eta elkarbizitza on bat sustatzen direla. Orduan, erronka berri horiei aurre egiteko ere prest gaude ikastolak eta gogotan sinesten dugulako Nafarroa euskaldunago batetan. Zer erranen zenioke publikoa defendatzen duen pertsona bati? Begira, hori da, bolo-bolo ibiltzen den gai bat. Ikastolok beti izan dugu gure burua publikotzat. Publikoaren azepziorik zabalenean publikoari da, herria, eta ikastolok beti esaten dugu herritik sortu ginela, herriarentzat egiten dugu lan, gure bokazioa da gizarteari euskarazko irakaskuntza zerbitzu on bat ematea. Gure bokazio horretarako aurkitu dugun formularik arruntena da kooperatibarena. Kooperatiba horretan demokrazia da tresnarik eraginkorrena eta demokrazia horren bitartez familiak, gurasoak, langileak elkarrekin egiten dute lan proiektu mankomun batetan eta gainera ez ditugu askotan administrazioak jartzen dituen korseak. Kooperatiba izateak, ikastola izateak ematen digu autonomia handi bat guk amesten dugun hezkuntza modurik egokienan egiteko. Beraz, uste dugu gure izaera ez dela inoiz pribatua izan, ez dugu irabazteko asmorik, gure ezaugarri importanteenak horiek dira, gara mugimendu bat laikoa, herritik sortu dena eta Nafarroaren erronkei aurre egiteko lan egiten duguna. Beraz, hori, gure publikotasun hori da sustraietatik benetan horrela sortutako mugimendu bat eta horretan jarraitzen duena. Honek batzuetan badu lotura ikastolak dituzten kuotekin. Ez dut ezagutzen egia esan inor, ikastolan ikasi ez duenik arazo ekonomikoengatik. Ikastolak beti egon gara irekita gure hezkuntza proiektuan edo hartzeko. Horrela hartu genituen euskera hitz egiten hainbat eta hainbat ume, bere gurasoek euskera hitz egiten hainbat eta hainbat ume amesten genuelako eta bagenekielako hezkuntzaren bidez lortuko genuela euskaldun kopurua handitzea eta Nafarroa euskaldunago bat izatea. Oraindik erronka horrekin jarraitzen dugu. Beraz, gure bokazioa beti izan da herrikoa, herrikoia eta herriarentzat lan egiten duena. Eta guk uste dugu hori dela benetako publikotasuna. 2023an hainbat proiektu atera dituzue aurrera, ezta? Alduzu hitz egin Kiba proiektuaren inguruan? Bai, oraintxe aipatu dizudan ikastolok dugun autonomia hori, askotan gobernu ezberdinek, tokatu zaigu hainbat gobernu ezberdinekin aritzea, ematen dugun autonomia horrek, ematen digun nolabait aukera guk irudikatzen dugun eta guk amesten dugun hezkuntza horri aurre egiteko eta hortarako egokienak ditugun proiektuak aukeratzeko. Aukeratzen ditugun proiektuak beti dute babes zientifiko bat, beti daukate atzetik honelako kontraste zientifiko bat, eta aukeratzen ditugu beti hori guk amesten ditugun ezaugarri horiei aurre egiteko. Kiba zergatik aukeratzen dugu? Kiba aukeratzen dugu ikusten dugulako eskolako jazarpena fenomeno global bat dela, uste dugu oso injustua dela pertsona batek bere ezaugarri fisikoengatik, bere izaera edo ez dakitez, gusto sexualengatik pairatzea modu sistematikoan beste batzuen desprezioa, beste batzuen jokaera desegokia. Horregatik uste dugulako gizarte justuago batetan eta horako fenomeno bat hain arrunta dena eskola fenomeno hori lantzeko Kibak ematen dizkigula tresna garrantzitsuak. Horregatik gure autonomia horretatik aukeratzen dugu holako proiektu bat. Proiektu honen bidez egiten duguna horixe da, modu preventiboan gaia landu,
hasten gara lantzen haur hezkuntzaren bukaeran batxilergoa bitartean, eta bi astetik behin oso modu ezberdineko ariketak planteatuz, batzuk dira oso ludikoak, batzuk egiten dira talde txikitan, beste batzuk talde handiagotan, antzerkiaren bidez, lantzen da benetan honen atzean dauden hainbat eta hainbat fenomeno eta hainbat ezaugarri. Modu prebentibo honek eraman gaitu gaur egun jazarpeneko gure emaitzak asko hobetzera. Egia da, oraindik ematen direla kasuak, ikastolatan badaude kasuak, horretarako badaukagu Kiba izeneko talde bat, talde horrek jasotzen ditu hainbat modu ezberdinetatik kezkagarriak edo jazarpen egoera bat izan daitezkeenak, zantzu horiek ematen direlako, eta horretarako jaso daiteke edo idazkariaren bidez, edo ikastoletan dauden buzoi ezberdinen bidez, edo guraso baten bidez, ikusi duelako kanpoan edo jantokian jokabide bat desegokia iruditu zaiona. Orduan Kiba talde honek aztertzen ditu benetan planteatzen zaizkion kasu horiek badiren jazarpen egoera edo besterik gabe izan diren konflikto bat. Orduan jazarpena dela detektatzen bada, martxan jartzen da protokolo bat eta lan egiten da kasu horretan parte hartu duen jazarlearekin, jazarpena sentitu duen edo bizi izan duen pertsonarekin eta oso modu garrantzitsua lantzen da horren lekuko izan direnekin. Ze jazarpenak beti dauka fenomeno hori, beti daude lekuko batzuk, lekuko horien isiltasuna baztertzea da helburuetako bat, eta ez onartzea hain injustua den zerbait. Eta honekin lantzen dugu baita ere empatiaren balorea, uste dugulako empatia garrantzitsua dela. Guretzat nahiko ez genukeena, ez genuke onartu beharko beste batzuei ere egitea. Eta orduan, modu hontan, azkeneko urte hauetan, emaitzak nabarmen egin dute bera, datu hauek ez ditugu guk ematen, datu hauek ateratzen dira ikasturte bukaera guztietan, ikasle guztiek betetzen dute galdetegi bat, modu anonimoan, eta datu horiek prozesatzen ditu Finlandiako Turku Unibertsitateak. Proiektu hau beraiek diseinatu zuten, guk egin genion proiektu hau euskaratzeari, implementatzeari eta gure langileak formatzeari, eta diodanean langileak dira bai irakasleak eta baita ez irakasleak, ze jazarpena ematen da gela barruan, baina batez ere ematen da gela kanpoan, izan jolasaldiak, izan jantokiko momentuak, izan garraioa edo izan kanpoan. Orduan pertsonai formazioa ematen zaie eta gurasoek ere badute honen inguruko formazioa. Orduan hori da gure lan egiteko modua, dugun autonomiatik, aukeratzen dugu proiektu bat eta proiektu hori lantzen dugu modu holistikoan eta modu sistematikoan hezkuntza komunitateko eragile guztiekin. Proiektu garrantzitsua, kasu honetan. Bai, garrantzitsua eta egia da oso gustora gaude, gustora gaude amesten dugun Nafarroa justuago horretan ari garelako gure gure aletxoa jartzen hori horrela izan dadin, hasita gure ikastoleetako komunitateetatik. Eta zein da pasaden urteko balorazio orokorra? Bueno, balorazio orokorrak egitea beti da arriskutsua, beti daudelako gauza oso positiboak, beti gertatzen dira gauza kezkagarriak ere momentuetan. Horretarako guretzat inportantea da gauzak begirada zabal batetatik aztertzea eta saiatzea konponbidea ematen. Adibidez, balorazio positiboa egitekotan igaz gure ikasleak aurkeztu zirenean hizkuntz eskolako frogetara ikasleen gehienak DBH laugarren maila bukatzean lortu zuten B2 euskara titulu hori hizkuntz eskolan. Hori da guk markatuta daukagun gure helburuetako bat gure hizkuntz proiektuan. Gure hizkuntz proiektua da euskara ardatz duen proiektu bat, baina beste hizkuntza batzuk ere bere gain hartzen dituena, gaztelania, ingelesa, frantsesa eta zenbaitetan alemana ere. Eta orduan gure helburua, hori da jartzen dugun gure jomuga, da gure ikasleak laugarren maila bukatzean, hori 16 urte dituztenean, lortzea B2 titulu hori. Eta hori lortu genuen, eta hori ere ez dugu guk esaten, horiek dira hizkuntza eskolako titulua lortu duten pertsonen kopurua. Orduan, adibidez, elementu hori guretzako garrantzitsua da,
uste dugulako ikastolok euskerari ematen diogula lehentasuna. Ematen diogula lehentasuna ez bakarrik euskera arloari, baizik eta gainerako arloek ere badute bere papera euskararen ezagutzan eta euskararen erabileran, eta hori modu kolektiboan eta modu programatuan egiteak ematen dizkigu honelako aukerak. Eta baita ere ikusi genuen, hori ez, ega lortzen duten ikasleak, naiz eta adinaren azpitik egon oso altua dela, eta hori guretzako beti izan da berri pozgarria. Eta gero balorazio orokorra egiterakoan, beti gustatzen zaigu datuekin egitea balorazioak, eta guretzako daturik garrantzitsuena zalantzarik gabe da, frogetan izan ditzaketen emaitzez aparte, zein den gure ikasleek eta gure familiek egiten dituzten satisfazio inkestetan, zein den beraien benetako pertzepzioa ikastolarekin. Eta datu hori positiboa da, eta gure komunitateetan egon diren konfliktoak ez dira larriak izan. Beraz, gure balorazioa zentzu horretan positiboa da, nahiz eta beti daukagun zer hobetua eta beti ditugu erronkak zorionez, eta beti daukagu aurrera jarraitzeko eta etorkizunean pentsatzeko hainbat eta hainbat arrazoi. Eta hasi berri den urte honetarako zer erronka dituzue? Bueno, hezkuntzan erronka dira beti epe luzekoak. Hezkuntzan ez dira gauzak lortzen egun batetik bestera. Ikastoletan hori uste dut aspaldi dakigula, esan dut ez da erraza pertsona bat euskalduntzea, ez da erraza pertsona bat baloretan berehala estea. Gure prozesuak, gure proiektuak dira arnaz luzekoak, beti dute begirada humanistiko bat, eta hori guretzat oso garrantzitsua, ez? Pertsonak ditugu erdian. Momentu honetan iraultza handi batekin hasi ginen aurre hezkuntzan, iraultza handi horrek eraman gintuen ez bakarrik ikastoletako horma fisikoak botatzera, gaur egun espazioa dira askoz irekiagoak, baita ere hor dauden irakasleen buruan zeuden hormak ere botatzera eta formazio eraginkor bat egitea. Orduan, hor abiatutako prozesu hori martxan dago, orain lehen hezkuntzan. Prozesu hori, momentu honetan Nafarroan horburuen momentu on batetan gaude, horburuak dituzte hainbat osto kanpoan, eta benetan garrantzitsuena dago erdian, ez? Xamurrena dena eta goxoena dena jateko. Orduan, kanpoko osto horiek dira ditugun ezagutzak, batzuk inposatzen dizkigunak kurrikulum batek edo gobernu batek. Orduan, horiek dira kanpoan dauden osto horiek, ez, ikusten direnak. Baina osto horiekin barruan badaukagu zerbait xamurragoa eta guretzat garrantzitsuagoa da, ez? Hainbat eduki kendu daitezke, hainbat osto bota egiten dira, ez? Horburuan bezala ez direlako jangarriak edo ez direlako hezkuntzari lotuta, ez direlako oso benetan erabilgarriak etorkizunean. Barruan dugu kompetentziak, hori da guretzat garrantzitsuena. Ikastolon hezkuntza sistemak ikasleak pentsatzea du helburu, ez? Eta pentsatzea hori da, ez? Ikasi dituen ezagutza horiek, ikasi dituen prozesu horiek, martxan jartzea egoera berrietan. Hori da pentsamendua izatea, eta guretzako eta kritiko izatea hori da. Orduan, hori da urrengo kapa hori. Urrengoa da, zalantzarik gabe, pertsona horrek dituen balioak, eta balioak oso garrantzitsua dira. Aipatu dugu errespetua, aipatu dugu aniztasuna, aipatu dugu empatia, hainbat eta hainbat balio daude, ez? Pertsonaren autoezagutza, pertsonaren autoestima orekatu bat, pertsonaren balio guzti horiek dira urrengoa. Eta azkena, erdian dagoena, muina da pertsona, ez? Pertsona da guretzat garrantzitsuena. Eta pertsonak zorionez ezberdinak gara. Eta orduan, ikastoletatik saiatzen gara, pertsonaren alderdi singular horiek ere elikatzen. Ez dugu denok balio zientzietarako, batzuk duten zen artistikoa oso garrantzitsua da, zorionez, eta hori elikatu egin behar da. Orduan guretzat pertsonetara iristea da garrantzitsuena, eta pertsonak erdian jartzea, ez? Eta orduan, erabili dudan konparazio honekin, norburaren konparazioa uste dut ematen duela nolabait ikastoletan hezkuntza ulertzeko daukagun modu hori. Eta, pasaden urrian, oineza egon zen, etxarrin, ez da? Zer moduz joan zen? Begira, oineza, etxarrin, ospatu zen 4. aldiz.
ikastola dauden tokietan esan genezake dela gunerik euskaldunenetako bat. Badakigu Nafarroa Oinezak suposatu zuela baita ere hori ez, arnas gune horretan elementu garrantzitsu bat, euskararen aldarria izan zen aldarri garrantzitsu bat etxarrin, balorazioa da egia esan oso positiboa urte osoan zehar aritu zelako, hori, 200 pertsonatik gora lanean modu iraunkorrean, festa hori antolatzen, eta festa ez da bakarrik Oinezaren eguna, urtean zehar dauden hainbat eta hainbat ekimen eta jarduera, eta hori egin zen, gainera hori ez, aniztasun horretatik, ez ziren bakarrik Etxarriko ikastolako familiak, hor zeuden baita ere, hainbat inguruko herrietakoak lanean, ez, lakuntzakoak modu oso aktiboan, Arroazukoak, Arbizukoak, Unanu, Dorrao, Lizarraga, Bakaiku, Iturmendi. Herri horietako aurrak ere ikastolara joango dira. Hori da, ikastolara joaten dira, eta orduan izan zen lan komunitario bat guztiz, oso parte hartzailea, auzolan erraldoi bat. Orduan, guretzat Nafarroa Oinezak dira hainbat aldarri planteatzen dituen festa bat. Eta aldarri horretan auzolana da gure elementu garrantzitsu bat, ez? Ikastolak auzolaren bitartez sortu ginen, eta uste dugu egun ere auzolana ezinbesteko tresna dela gure egiteko modu hori eta gure identitatea markatzen duelako. Oraindik ez ditugu itxita erabat kontuak, ze oinez batek soka luzea izaten du, baina egia da, oinez on bat izan dela, horrekin ikastolak azkeneko oinezaren ondoren egin zituen eraikuntzetako inbertsioei aurre egingo dioela, eta gero herrian dagoen ikastola, udalarena den ikastola horretan egingo dira inbertsioak oso zarkitua dagoelako. Beraz, jarri ziren helburuak, euskararen aldarria naiz eta sakana nahiko euskalduna izan. Gero jarri ziren beste helburu ekonomikoak komunitatea sendotzearena, eta horiek nik uste dut oso modu positiboan bete zirela, eta gu behintzat oso pozik gaude emaitzarekin. Ze ongi. Bueno, aurten okerez banago Zangotzan izango da Oineza, ezta? Aurtengo leloa zein izango da, ze oraindik gogoratzen dugu esan izango zen lelo hura eta Zartakokaren kanta, zein izango da? Begira, aurten bai, Zangotzara doa Oineza, oso esanguratsua da, ikastolen aniztasun hori, erabat eremu euskaldunetik, erabat eramu erdaldun batetara. Momentuz, populazioa mantentzen duen bailara batetatik, despopulazio arriskuan dagoen inguru batetara. Aniztasun horri egiten diogu, eta Oineza da tresna garrantzitsu bat horra iristeko. Aurtengo leloa piztu izango da, piztuk dauka berarekin honelako irudi bat, eta da eguzki erdi bat, oso koloretsua. Kolore horiek 5 multzotan banatzen dira, eta multzo bakoitzak kolore bat dauka. Multzo bakoitzean dauden izpi horiek aldarri bat suposatzen dute, ez? Eta momentu honetan Zangotzako Oinezak 5 helburu planteatzen ditu. Bat da euskararen normalizazioa beraien eremu horretan, beste bat bizi duten despopulazioari aurre egitea, beste bat auzolanaren papera berreskuratzea, indartzea, eta horren adibide izaten ari dira zalantzarik gabe. Beste bada komunitatea sendotzea, komunitatea esaten dugunean da komunitatea barrukoa, familiak, langileak, ikasleak, eta baita ere kanpoko komunitatea. Eta gero nola ez ikastolek oraindik dituzten behar ekonomikoei ere aurre egitea. Orduan hauek dira helburuak, eta hauek dira nolabait urtean zehar egongo diren jardueren bitartez erdietsi nahi ditugun eta lortu nahi ditugun helburuak. Eta zerbait konkretura bideratuko da bertan lortuko den dirua edo orokorrean?
Bai, beste helburu ez ekonomikoetatik aparte, helburu ekonomiko honen bidez lortu nahi dena da ikastola berritzea. Ikastolak baditu ja urte batzuk, efizientzia energetikoan baditu gabezi oso nabarmenak, orduan ikastolak behar du inbertsio garrantzitsu bat egin, egokitzeko bai gaurko pedagogietara eta baita ere gaur egungo eskakizunetara. Hori baita ere delako ikastolaren helburu bat, jasangarritasunaren sustapena. Orduan, jasangarritasunak baditu hainbat alderdi eta ikastolaren instalazioen jasangarritasuna bilatzea ere bada helburu horietako bat. Eta oinezaz aparte, ze beste hitzordu ditugu urte honetan? Nafarro Oinezak baditu berarekin lotutako hainbat jarduera, adibidez martxoan, orain sartuko gara martxoan, 25ean inauguratuko dugu Kondestable Jauregian arte erakusketa bat, Artea Oinez deitzen dena. Erakusketa horrek biltzen ditu Nafar eta Euskal 81 artisten artelanak. Artelan horien bidez ere gure helburu hauek adiraziko dira beste modu bat ezberdinean, modu plastikoan, sorkuntza artistikotik. Gero beti ditugu ere gure konpromisoak naturarekin, jasangarritasunarekin. Landatu berria da aurreko urteko Txarriko Oinezeko basoa, Arbizun. Eta ikasturte hau bukatzen dugunean ere landatuko da Zangotzaldean beste baso bat, hori da gure konpromisoa naturarekin, eta festak sortzen duen CO2 isurketari aurre egiteko beste tresna bat. Hori izango da beste ekimen bat, gero badaukagu txikiak handi ekimena, horren bidez mundu osoan dauden hizkuntz gutxituen, euskara bezalako hizkuntz gutxituen aldarria egiteko parada, orduan horiek dira izango ditugun hitzordu finkoak urtean zehar. Eta gero nola ez, Oinezaren prestaketak alderdi asko biltzen ditu, eta horietako bada erronka da gazteak kirolaren bidez, lehiaketaren bidez jartzea beraien aizian alkoholetik ere urrun daitezen, eta orduan horrek ere behar du prestaketa bat, eta orduan hauek izango dira Oinezari lotuta izango ditugun ekimen berezienak. Eta, ja bukatzeko ez dakit zerbait utzi dugun, zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo jendeari hemendik zerbait esan, ez dakit. Matrikulazio epea irekitzen den honetan, nik uste dut ikastoletan gogoz daudela familia berriak ezagutzeko, gogoz daudela beraien proiektua konpartitzeko familiekin eta ikasleekin, erabat irekita daude pertsonak izan ditzaketen kezkak argitzeko eta ikusteko baita ere zuzenean nola ulertzen den hezkuntza ikastoletan. Nik badakit ikastoletan ume bakoitza garrantzitsua dela eta hartzen dutela ume bakoitzaren heziketa eta familiarekin elkarlanean erronka bat bezala errespetu handiz. Pozez hartzen dituztela umeak beraien komunitateetan eta orduan hori da, gure hezkuntza ulertzeko modu hori hain soziala dena eta hain proiektatua dagoena gizarte hobeago bat lortzeko Nafarroan, horretarako prest daudela eta nire gonbita hurbil daitezen beldurri gabe ezagutzera eta umeek urte asko pasako dituzte eskola batetan. Eta, tentuz hartu beharreko erabaki bada, eta hor jarri behar dira gauz asko jokuan, ez? Umearen ongi egotea, umearen zoriontasuna, umearen prozesua, umearen akonpainamentua zailtasun bat izango balu bere ibilbidean, zerbitzuak, orduan nire aldetik gonbidapena hurbiltzera, eta badakit beso zabalik hartuko dituztela hurbiltzen diren guztiak. Josu, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta ea familiak animatzen diren abentura honetan parte hartzera. Mila esker zuei, plazer bat. Ondo izan, agur. Berdin. Gobierno de Navarra.
Nafarroako Gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.